Europako energia kontsumoaren 141 beroketa zen klimatizazio prozesuetan ematen da. Behar energetiko hauen 3 laurdena baino gehiago, ingurumenerako ez jasangarriak eta kaltegarriak diren erregai fosilen bidez hornitzen da. Bioenergia aukera berriztagarria eta gertukoa da, tokian tokiko ekonomietan positiboki eragiten duena. Nekazaritzatik, nekazaritza industriatik, basogintzatik eta udal hondakinetatik datozen lehengai organikoak erabiltzean datza, energia hainbat modutan sortzeko. Europa mailan bioenergia guztiaren 65% beroketa eta hozte prozesuetarako erabiltzen da. Bikop aurkezten dugu, Europar Batasunak finantzatutako proiektua, berokuntzara zuzendutako bioenergiaren erabilera demokratizatzea helburu duena, bere erabilera almen komunitarioa sustatzeko. Bikopek Rescop eredua du oinarri. Eredu honek aukera ematen die pertsonei eta komunitatei energia deskarbonizatua eta berriztagarria ekoizteko. Lankidetza sortuz, erabiltzaileen, interesa duten taldeen eta tokiko agintaritzen artean. Komunitate ikuspegi zirkular honek lurraldeak eta pertsonak alduntzen ditu. Tokiko baliabideen bidez burujabetza energetikoa, segurtasuna eta erresilentzia areagotuz. Ingurumenari gutxiago eragiten dioten berokuntza kostuetan aurrezten laguntzen du, eta gizartari onurak ekartzen dizkio, ongizate eta energia pobrezia murriztari dagokionez. Bikopek, bioenergiaren inguruan nazioarteko komunitate sendoa sortzeko ezagutza eta bitartekoak eskaintzen ditu. Egun martxan dauden proiektu komunitarioi eta etorkizunean jarriko direnei laguntza tresnak ematen dizkie, beren kostuak murriztuz, denboran eta dirutan. 4 kaso pilotu osagarri dira, ereduaren bideragarritasunaren adibide. Espainian, Grezian, Polonian eta Italian. Bikop, bioenergia komunitarioaren potentziala askatzeko giltza.